hemendik aurrera kuadrilla bakarra izatearen abeintzat bukatu da. Ia, orduan, ez gara kuadrilla bera? Ezin gaiz? Alde batetik arroxak, bestetik urdinak, baina... Eta betiko? Kontua da, movida da, hemen datorrelak haueko bigarren notizia garrantzitsua. Ze orain ja bi kuadrilla izan da, iritsi da momentua, zuen kuadrillako jatorrena aukeratzeko garaia. Pentsatu ondo, zuen kuadrillako jatorrena. Gure kuadrillako jatorrena. Zuek urdinak zarete, zuek arroxak. Eta jatorrena aukeratu beharra daukazue banan-banan. Altxatu, bota izena eta zergatia. Bai ala bai, alain. Ulertu dugu mekanismoa? Bai. Zurekin hasiko gara. Altxa gora. Alain. Izena eta zergatia. Ni jatorrena Leire esango dut, porque da, feeling izen okintxotena da. Nahiko. Leirek puntu bat, Argoitz, zure txanda. Xedi, fail. Bueno, netzako noralainek Leire esan du, ni Aitor esango dut. Venga, ambiente pixka bat jartzeko. Oso gertu dagoen mutiko bat delako, eta beti irekia dela dako danoekin ondo gustora biltzeko. Aitorrek puntu bat, Leirek beste bat, zure txanda, Leire. Gora, izena eta zergatia. Bueno, nork ez du puntorik, Sinzera izan azu, Janire. Janirek beste puntu bat eta Bai. zergatik, Leire, Oso jatorra delako. bere horretan eta listo. Bai. Enara zure txanda. Bueno, nik, lehenengo egunetiko berena Janirekin eraman naiz, hasi que erantzat. Janirek ja bi puntu ditu. Eta orain zure txanda da, Janire, gainera. Bueno, niretzako arazoak izan ditu sartzerakoan, da nire puntua alainentzako da. Uste dut oso pertsona jatorra eta gauza oso onak atara daikegula berarengan. Janirek bi puntu eta beste batzuk hemen badaude puntu bakararekin bukatzeko Aitor. Taldeko jatorrena eta zergatia. A ber, esan behar hauket, jatorra dena iruditu zaizkitela, ez? Hala. Baina, ez da bat esateko, ez da erresa. Janire beha esangot. Begira, Janirek 3 puntu orduan. Eta garbi dago jatorrena momentuz behintzat gaurko honetan Janire dela txalo bero bat dela. Bi musu eta guzti, noski baiet. Eta mekanismo bera hemen irantzu kuadrilla urdinarekin zugandik hasita. Izena eta arrazoia behar ditugu. Jatorrena igual olatz. Ze aurrenengo egunetik ja furgoan dana berekin hasi nintzen hitz egiten da etxian oso ondo, bea, olatz. Puntu bat olatzek, eskerrik asko. Oier, gauza bera. Puta handia da, Bueno. Zaila da, guztiekin dekot harreman ona. Baina igual... Harriman gehiago ekin dut Ikerrekin, beraz Iker. Olatzek puntu bat, Ikerrek beste bat. Eskerrik asko, Oier, txurru, bota pinue. Neure kuadriako danak oso majoa dira, baina nik uste, Naomikin erlazio oso naukin dut, osake berantzat puntua. Oso ondo, Naomi puntu bat badaukazu, orain zure txanda. Nire puntua irantzuentzako da, oso ongi moldatu nahizako berekin, da momentu oso onak pasaitu dako. Irantzuk beste pustarri bat. Iker, zurekin goaz. Jarrek esan duen moden erabakiz ez da erresa. Danok az rollo nahekot, ez dugu nion garazorik. Jode. Arroixek botatzen zuten bitartean zuek ere demora pixka bat izan duzu, pentsatzeko. Bai, ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Momentu eritzi zaizu, Iker. Ni boskatuko olatz. Olatz. Olatzek ja bi dauzka. Eta orain zure txanda da bukatzeko, Olatz. Bueno, nik, Iran, zutzako, dauzkau pare bat gauza elkarrekin igualtxua dauzkaunak, hasiera batetik hitzeina dauzkau, eta nire botua behantzako da. Ondo, kontu interesante orduan, 2 puntu Irantzuk eta beste 2 Olatzek, eta hemen zer dago empatea. Eta empatea dagoenetan zer egingo dugu? Nakor eta Maia eta Nakor kuskusero parejak erabakiko du Olatz eta Irantzuren artean kuadrilla urdineko jatorrena nor den. Zuen esku. Aukerasko ez duki aukerasko ezautzeko,
baina momentuz argi dakau, aurrenengo impresio hori gustatu zaigu... Irantzu. Irantzu, beraz, kuadrilla urdineko jatorrena, Irantzu sartu Virginia Maraña, altxa Irantzu, altxa Janire, eta hartu itzazue gutarrakeko jatorrenen txapelak. Txapelduna, zorionak, Irantzu. Eta Janire txapela arrosa, zorionak. Bueno, Eskerrik asko, Virginia. agur, Julen, agur! Esango dizuet, bueno, ja, jatorrenak aukeratu ditugu gaurkoan behintzat. Jatorrenak, claro, bentajak izango dituzue, baina era berean ardurak ere bai.